nabarmenduko nituzken puntuak azterketa honen ondorioz, da zenbat baserri dauden Astigarragan, baserritarrek duten konpromesua, ingurune industrializatu honetan egunerokotasun hori oso zaila dela eramatea. Kezkatzen nauena gehien bat izango litzateke baserrien jarraipenak duen egoera larri hori, demografia kontran dauka, gazterik ez dago, zailtasunak dituzte lan hori egunero burutzeko eta baserriaren jarraipena kinkalarrian dagoela esan daiteke. Eta garrantzitsuena izango litzateke baserriak duen balioan hitz hori. Baserriak ez dira bakarrik nekazal edo abeltzain ustiapenak, horrek duen ondorio ekonomikoa kontutan hartuta, hizkuntza, historia, etnografia, arkitektonikan aldetikan ere balio oso handia dutela eta euskal kulturaren gordailu bezala eta gero inguru giroaren kudeaketan duen paper garrantzitsua nabarmendu nahiko nuke. Biztanlegoaren 5% lurraldearen portzentai altu bat kudeatzen dula, 70% edo gehiago, eta hori erakundeok eta herritarrok bermatzen jakin behar dugula.